Egunon guztioi eta ongi etorri rugby partida berri batera. Bueno, urte hasi eta hotzez gaurkoan, Altamirara itxi garenean 2 gradu 0 azpitik genituen, eta egizan kostatuko zaio gaurkoan eguzkiari pixka bat hau berotzea, baina ziur jokalariek eta beraien jokoak berotuko dutela gaurkoan, bai estadioa eta nola ez. Baita Armaiak ere partida garrantzitsua, derbia, partida politia, aurrez aurre gaurkoan Anpordiziak getxo izango duelako. 15ekin, joango gara, Ordiziaren aldetik, Fernando López, Aitzol Garmendia, Ander Alberdi, Manol Iruarriz, Jerónimo Albertarrio, Agustín Dele, Asier Álvarez Deulate, Oier Goya, Iñaki Suso, Valentín Cruz, Xavier Fajardo, Imanol Aldanondo, Cristian Ras, Tiger Korta eta Julen Goya. Eta getxoztarren aldetik, Jaefeli, Coria, Gleason, Landaburu, Melia, Álvarez, Calvo, Coles, Nolasco, Santa Cruz, Garate, Tela, Maroto, Arrate eta Junior. Hortxe getxoztarrak zelaira irteten, hori zoikoa den moduan, eta gaurkoan partida pixat destifratzen laguntzeko, bertan zer gertatzen den laguntzeko, min hartutako este jokalari bat, onera lehentaldeko min hartutako jokalariak bidaltzen izkigu guzti beti, eta beti nahi izan dugu azkar sendatzea, zelaian egotea eta beste bat etortzea bere partez. Gaurkoan, Unai Gartzia Ordiziarra. Egunon, Unai? Egunon, kaixo. Bueno, esan dago, min hartuta, behatza apurtuta, eta bentsatzut kanpoti partida ikustea zirraragarria bai izango da, baina nahiago beran, ez? Bai, eta gainea gustoz ikusi bai partidu ez, aspaldin ez dela partidu bat ikusi kanporen naiz eta orduan a ber, zen muzik hon. Hori da, gozatzen dugun, ez? Bueno, egia esan, aurreko asteetan aipatu izan dugu. Nik uste aurreko urteetan maila ezberdintasun gehiago zegoela taldeen artean. Beko taldeak gehiago somatzen zen bekoak zirela. Nik uste temporaldi honetan maila medioa edo oso ona dela eta ez dagoela talde haulik, ez? Partida guztiak dira gogorrak, ez? Bai, partida jende, ekipo asko, estrangero asko fitxago ditu eta aparte gaztek, pues ja hasi die sartzen lehenengo dibizioko mailan eta orduan ikusten da nivela handitzen nahi dela. Hori da, esaliteke azkenek urteetan azpiko mailetan egin duten lan hori, ez? Rugbia kirol berria edo esan dezakegu dela ia, ez? Estatuan eta hasi dela frutu horiek ematen, ez? Hori da, bai. Ederki, hasi da partidua eta aurrez aurrek etxo. Aipatu gu, talde bigunik ez dago, baina Ordiziak bere helburua lortu nahi baditu, gaurko irabazi beharreko partida. Hori da, bai. Baina, horrela den, ostikoa, Valentín Cruzek, urrunera, 8 zemakiak hartu du, joango gara. Hauek ere ezagutzen, Matthew Coles da. Getxoko 8, bi taldeak hor burrukan, baloia bizkaitarrena da. Nolasco da, mele erdia. Imanol Iruarrizek zuen baloia hor eskuartean, baina zigor kolpea izango da. Getxoztarrentzat. Ostiko botatzeko prest, 10 alda, Unai, ikusi duzu zenbakia? Ez ikusi. 15 igual. Bai, ez da? Bai, atzelari hartzen, 15. Nu, Junior. Valentinek ostikoz, berriz ere, beste zelaira, 13 zenbakia. Maroto besta bada. Nolasko gatzera, 10 zenbakiari, ogi mugitu dira, aurrelaria, 3 zenbakia indarrez, Nolasko ere, 8 da. Zuloa bilatu nahian getxoztarrak. Eta aipatu duzuna, desente atzerritar eta jokalari bizkorrak, ez? Horrengo zigusten ari garen agatik. Bai. Samoano, 3 Samoano dauzke atzeko 3/4 eta ikusten da oso indartsu diela. Jokalari elektrikoak eta azkarrak. Horixe da, Ordiziak ere bilatzen du jokoa, berazea hasiera batean bintzat hori itxurona da, bitaldeek horrela jokatu nahi badute ez, partida politia ikusteko aukera dugula, ez? Esan nahi du. Agustín Dele da, ez da? Eta ikusten da Kobik hemen arazo bat eukiola, o golotan egongoa segurona. Bai, bekain alboan edo. Agustín Dele argentinarra. Badoa medikoarekin, zauria itxi eta zelaira itzultzeko aukera izango du. Bitartean partiako lehen melea. Ez dakit, ez ditugu gehiagi ezagutzen oraindik, baina hasiera batean Abana gure alde, izan da, bai? Ordiziarrak meleetan indartsuago ibili beharko lirateke, ez? Bai, baina orain atera da Dele eta Patxi sartu da, uste. Bere ordez, bai, Patxi Buller. Ustela melea ez da osatzen eta orduan. Hori da. Eta izan da, cambio por sangre. Melerako prest, bi taldeak. Badakizuelen melea garrantzitsua izaten dela beti.
errugbi partida batean indarrak neurtzeko, arerirari hortzaudela erakusteko. Ongi hor, Roger Goiak atera du baloia, Izaldarra aurrera indartxu beti bezala. Oso ondo joan da melea, egia esan. Eta egia esan askotan errepikatzen dugun jokaldi bada, ez? Oierrek baloia lehendabizikoan atera eta aurrera egin. Valentin Cruzek zuzenean kanpora. Lastima. Hogeita bi kanpon... Kanpotik botako zuen, ez? Hortik... Gauza izan da, hogeita bi kanpo atera dela, eta orduan, kanpotik barrua pasa due baloia eta... Horia, guk nola sartu dugu baloia hogeita bian, ostikoa hogeita bi kanpotik bota izan bagendu bezala da, ez? Bai. Ba hortxe, Koria, tuxa ateratzeko, ongi Ordizarrak oztopatuz, baina ez... Zer partziala? Izan da, pasillo barru sartu dela ustet, Imanol. Berriz ateratzeko aukera izango dute, Koria prest. Laugarren minutura iristen ari gara, horatu utxuna oraindik markagailuan. Koriak, hasierara. Nola askok mugitu du. Eskuine galera zekozte baina erditik indartxu. Sartzen saiatu da, Getxoko Samoar etako bat. Ongi Ordiziarrak, defentsan. Gurea da baloia, berreskuratu dugu. Eta kontuz, Fernando Kabiadura hartzen duenean. Geratzeko zaila da eta bota dute lurrera. Iñaki Susok atzera. Ale, Cristian. Eta Cristian Rast oraingoan. Ostikoa. Arazorik gabe. Harrapatu du baloia. Ondo, Imanol. Juniorrek. Jabetzagatik borrokan orbitaldeak, baloi hori bizkaitarrena da. Nola asko katera du, baina ez... Bai. Oztopatu izana edo, ez? Asier zeon oztopatzen baloia eta orduan ba... Zigor kolpea da. Egia esan hor, aipatu duzu, ondo Imanol, lan hori eta bada zuk egiten duzu lan bat ere, ez? Zikineko lan hori, ez? Askotan ikusleak ez du apreziatzen edo ezta, baina egin beharreko lana da, eta Imanol bada jokalari bat lan hori asko egiten duen eta beharrezkoa dena, ez? Bai, hoi da. Nola ikusten dira gauzak hor barruan, unai? Hor, errakoietan, garbillo eta baloi atera bar denean. Zerbait ikusten da, edo? Egia esan zare hainbeste tentsion, ba... Ez ez dula... Zoaz a toda velocidad eta orduan, ba... Hori, leku hartu eta baloi atera, ez? Ez du gehiago gorako ematen, ez? Apreziatzeko denboraik ez dakozu. Ba hortxe aurrera egin nahian, egia esan, aipatu du, jokalari bizkorrak eta egia esan, bai Koria eta bai Gleason, aurrelariak biak, korrika ere bizkorri biltzen dira, Getxokoak. Beraz, garbi, gaurkoan zein izango den. Oso ongi hor, baloia moztu, Iker Korta, ezkerrera. Imanol aldan ondo, Izaldarraren lurrera. Ongi Ordiziarra, baloi hori berreskuratzen, zerbait ateratzen dugun hemendik, Iker Korta berriz ere. Hiru zituen aurrean lurrera joan da. Eta pozten gara, Iker ere zelaian ikusteaz. Bai, aspaldiko partez egia esan. Bigarren taldeakin jokatu ditu pare bat partidu, baina... Lehenengo taldean bere lekuan. Hemen izan dugu, hilabete askoz, lastima. Zune zenean kanpora joan da hori. Hemen izan dugu hilabete askoz, zuzauden lekuan horretxe. Bizketan, ebakuntzak izan zituen, bueno. Jokoan dago, eta betxatzen dut, bera gustura egongo dela eta gainontzekoak ere. Disfrutatzen egia esan, gaur beretzako partidu oso garrantzitsua da. Lehendabiziko atxean, ez? Eta aparte, bere debut bat entre komillas izan daikez, orain dela urte bete. Hori da. Lesiona bintzan, eta bai. Eta bai, bere beha oso unkituta egongoa. Baina, gaurkoan zorta izan duen Ikerrak eta guztia ongi, irteten zaion, taldeak ere eskertuko du. Nolasko baloiarekin. Eta Habana. Habana? Bai. Ies egin dio. Dirudienez, 7. minutura iristen ari gara, utxna, oraindik markagailuan, Altamiran, Anpo Ordizia eta Getxoren artean. Melerako prestatzen bi taldeak, aurreko ederki atera zaigu, bidorretatik joaten denen hau ere. Bai. Eta unai, hemen 0 azpitik, baina armaiak beteta, ni betxatzen duen gaurkoan jendea bildur gehiago izango zuela, Esan, bentsate guzki atera dago ez dago lainotuta eta horre segurona... Horrek ere lagunduko du, alare, anatzek aldean, itzala alde horretan segula baino jende gutxik ikustetu, Horrek gaur mina ere emango du zurretan. Bi taldea bultzaka, ongi atera du Iñaki Susok, Valentin Cruz,
Eta bozten gara, Valentin ere zelaian ikusteaz, min hartuta ibili da, Lander Mujika aritu da bere ordez. Bai. Kanpoan izan zara, ez dakit ikusteko aukerarik izan duzu, Bai, baina egia esan etxean behintzat debut partidan guztiok bildurtu eta utzi gintuen, Bai, egia esan, orain dela urte batetik hasi zan azten, eta joder, bastante aztia. Azken urtean eman du, izugarrizko jauzia bai, Bai, nahi hori iruditu zait behintzat, eta bueno. Paper bikaina egin zuen, Bai. Eta etzen erronka makala jarri zutena, hasieratik atera, Valentinen ordez. Bai. Kriston papela. Kriston Pabela eta ongi bete zuen gainera. Getxokoak erasoan dabiltzanak orain. Nolasko katzera baloia, Amar zemak erentzat, joango gara hauek ere ezagutzen, Peio Santa Cruz. Nolasko berriz, ostiko alurretik, baloi horre gurea behar du, Xabi Fajardo, karazori gabe. Ongi hor, Valentin berriz ere Xabiri, Xabi harrapatu dute, izatu dute, lurrera joan da. Baloi atera nahian da biltz berriz. Iker laguntzara, Iñaki katzera. Eta berdina ez, hogeita bi kanpotik barrura. Hoi da, baina... Hortxe izan da, ez dakit nik, Ez dakit hogeita bi barruan etzegoen, baina tira. Bai, egia esan linieran markatu nahi izan duna. Bai, nik horra zalantzak, Batzutan zure alde eta beste batzutan besten alde egiten du, así que, bueno. Hori da, bueno, oraingoan kontra tokatu zaigu. Hoi da. Eta tuxerako prest. Koriak, aterako du. Ibon Koria. Atzera baloia ez dute nahi bezala. Egia esan, nahiko traketxe tuxetan orain arte getxoztarrak. Eta mol bidez horretziarrak aurrera egin nahian. Baloia mugitu bai, baina indarrez ere jakin marrametroak egiten. Fernando Miño hartuta, a ber. Bai, egia da. Eskun edo. Eta gogoratu dezagun, Agustin oraindik ez dela itzuli. Lurren jarraitzen du Fernando López, baina jokoak aurrera darrai, baloia kanpora eta metro gehiagiri esan. Getxoztarrak tuxetan nahiko traketx eta gu ostikotan orain arte ez du bat eman, Ez. Aitzolek aterako du baloia hau. Bai. Egia esan horten izaten ari da minutuak, Aitzol Garmendia. Bai, asko, egia esan. Eta maia ematen ari da, Bai. Bortxego, Fernando López zutik berriz, jokorako prest. Aitzol Garmendiak hori partziala izan da erabat, hemen pareak genuen, baina bueno, justu. Horrekorik erabaki. Oier Goia lurrean baloiarekin dagoena, atzera baloia atera nahian. Orain bai Iñaki Susok. Valentin Cruz entzat ongi utzi baloi Aldan ondori, baina zaila zuen horra aurrera egitea. Eta ban. Eta lastima, ies egin gozion baloiak. 11 minutuan gaude, Utsna, jarraitzen du markagailuak. Eta melea berriz. Bueno, orain arte meleak nik uste guztiak alde joan zizkigula, ez? Beraz, horrela jarraitzen dugun. Fernando lan hona egiten du eta bai. Egia esan... Justen da esperientzia daukela eta... Izan ditugu, fitxatutako jokalariak aurrean maila ona eman dutenak, baina nik uste aurten Fernando eta Unaiekin aurrera urratxo bat eman dugula, ez? Egia esan bai. Oso indartxu die eta gainera... Eta lan asko egiten du, lan asko egiten du. Hori batu barrizun, ez? Entzun dudanagatik gainera, aldagelan ere pixo duten jokalariak direlako, ez? Garrantzitsua izan dira taldearentzat, ez? Ba, ez du baloi askatu nahi hor, Getxoko jokalariak. Eta bueno. Betiko asuntoa. Hori da. Halare, ez da konturentzen zaren, guk hemen kanpotik gauzak hotzago ikusten ditugula. Horrelakoak gauden bakoitzan galtzen ateratzen gara beti, Bai. Hortik ere nik uste lezioren bat ikasi beharko luketela jokalariak, Bai, izan bai. Zortzi zenbakia zen. Ez dio utzi sus hori... Hori da, ez du baloia askatu, ez? Hori da. Azkar ateratzeko aukera kendu dio. Eta epaia, biekin izketan gaurkoan. Iñaki Muñoz, dugu, euskalduna izango dago ere? Derbian, ez? Derbian? Arabarra izango da. Arabarra izango da, epaia.
Edo Nafarra. Ba, zigor kolpea izango da. Eta badirudi Valentin konfiantzan dagoela. Bai, Eta horatu ezagun, min gainera hankan hartu zuela, honek ere zu bezala, ez? Behatz batean izan zuen ustez baietz. lesioa. Ea berriz ere osatuta daukan eta ostikoa sartzeko gai den. Presta guztin. Eta ez da lehenengo aldiz sartzen dola hainbeste distantziatik, ez da? Ez, egia esan, indarra du eta sartu izan ditu, Valentinek hortik. Hori ondan ez. Zeritxiko esan oso urruti zegoen eta distantzia horretan Ez du ondo... ez dago erdizka ematerik hor, edo ondo ematen diozu edo... Eta joan egitea. Bai, ba, lastima, ez du asmatu, Valentin Cruzek 14. minutura iritsi gara. Eta baloia getxoztarrena izango da. Ostikoa juniorrek. Oier goiak garrapatu eta hortxe da Idiazabal trena. Martxa zuzena jarri. Zaila da Oier geratzea, metro batzuk egin ditu. Ongi hor, Iñaki Suso baloia bizkorratera. Zaxier Alvarez dulate orain. Lurrera joan dena. Ea baloia hortik atera eta berriz erasoa gozatzen dugun. Ongi Valentin ostikoa. Xabier Fajardo, abiadura badu. Baina lastima, bote hori. Ez zaigu alde etorri. Eta baloiak kanpoa jonda, alare. Baina oso nahi zan da, egia esan, oso nahi zan da, botea eman duelako aurretik eta bertatik aterako dutelako tuxa, ez? Bai da. Baina getxotarrak. Bai, baina oso gertu hor, bosteko marra, eta ongi eginez. Bai. Lehendabizikoan ateratzen badute bai, ostiko zurrunduko dute bizkor, baina... Eta goratu ezagun, orain arte tuxetan ez da biltzala oso fin, Ba, oraingoan asmatu dute, presioarekin edo tentsioarekin, hori da. Baina ongi, ordiziarrak hor. Iesaldi hori geratuz. Asko arriskatu da hor. Nu junior, baloi azkarra atera du, ikaragarrizko. Ai, ama. Xabi. Arrateri ez dio baloi bat eman. Izugarrizko arazoa eman dio, baina ongi. Arrate. Lortu baloi hori ateratzea eta berriz ordiziarrak erasoan ezkerre galetik orain. Lastima, ies egin dio azken momentuan Kristiani. Eta abana ustet. Abana baina berzinen alde. Ez dut ondo ikusita. Bai, urruti zeuden, egia esan. Baina oso nahi zan da, egia esan. Imanolen ostikoa... Jokaldi politia, bai. Melea, ez da nahi? Bai, melea, baina... Zeinentzat, ez duzu zalantza. Bai, ustet susor daukela baloia, así que bai, gure alde, bai. Joder. Ba, aukera politia bere, Bai. Eta lehen ikusi dugun jokalde hori, eta azkenekoetan hainbeste errepikatu dugun jokalde hori, Oierrek lehendabizikoan baloia atera. Eta barruraino, ea zer gertatzen den. Oso ondo melea. Oso ondo. Baina azkarra bat. Bai, azkenean bai. Baina hori da, Oierrek atera du baloia, barruraino. Eta bai, esango nuke, barruan dela, etxegua, bai jauna. Ni uste jendeak jokalde hau ikasi egin behar duela, arrekiak etortzen direnean badakite. Badakite zein. Oier aterako dela baloiarekin. Baina aurkariak badakite zein dan jokaldia, baina kuestioa da Oier da. Dela. Ez da jakitea, geratu ahal izatea da kontua, ez? Bueno. Egia esan ikaragarria da Oierreko lakoetan, eta gainera karreria pixka balin badu hartzen duen abiadura, duen pisu eta indarrarekin oso zaila da. Jokalari hau geratzea eta goratu ezagun, 20 zenbat urte ditu? Ba, uste ez dala izan. Ez da entxegoa izan? Ez dakitze ba. Ez dakit, nahi iruditu zait arbitro... Bai, egin duen txeinogatik nik ere entxegoa pentsatu dut, baina ez. Barrutik atera dute baloia, beraz, utxna jarraitzen dugu. 17. minutuan. Lastima. Aukera politia zen hori aurretik jartzeko.
Ba, Melea berriz. Zelai erdi aldera datoz. Eta Melea gure alde. Melea gure alde, a Gure ber. alde, ea ba. Ongi hor bultzaka ordiziarrak. Baina azkarrago atera behar da. Bai, egia esan asko kostatu da horrez. Ongi getxoztarrak hor defentsa lanetan. Baloia ala ere Eta anpordiziarra guretzako oraindik. gure alde. Bizkor ateratzeko keino egin du Asierrek, baina ez, nik uste hori ostiko botatzeko aukera politia dela, ez? Hemen Bai. 8 minutuan gaude dagoeneko eta hutsuna dago markagailua. Bai. Bueno, puntu batzuk ondo etortzen dira horrez. Valentin Cruz ostikoa prestatzen, asmatzen duen eta anporrizia aurretik jartzen zaigun markagailuan. Baiet, esango Bai. nuke, barrura, Valentinen ostikoa. 3 eta txanpordizia aurretik, 19. minutuan gaudenean. Aurretik ordiziarrak. Kostatu da, esan, lehengo puntua egitea partida honetan, eh? Bai, bai. Lehen zatiaren erdira iristen ari gara oraintxe. 20. minutua. Ostikoa Juniorrek. Eta ederki, bote eta guzti kanpora. Tuxean porriziaren zati izango da. Aitzol Garmendia. Prest. Bi taldeak leku hartuta. Ongi Manol Iroarriz lastimai ez egin dio. Eta Aitzol, a ber. Bai, ea baloia mantentzea lortzen dugun, bai, baloi hori gurea da. Ondo. Ondo, Ongi Imanol. mugitu da hor, Imanol Iroarriz. Ez. Lastima, ez du begiratu. Eta baloia Koulsi eman dio zuzenean. Gehitxokoak dira orain. Erasoan dabiltzanak. Atzeran Olaskok. Ondo. Ongi Ondo, hor. Asier. Asier, Gleason geratuz. Golpe derra eraman du. Bai, esan du ez duela plakajea itxi, eta bai. Baina, bueno. Bai, egia esan kolpea izan da gehiago agian ez du heltzea lortu, ez? Edo... Gauza da, Asierrek egin duen kolpekin, ezin izan du eutxi, eta, klaro, zuk ematen baduzu kolpe bat eskuak itxi gabe, eta peligrosoa izango balitz bezala. Arriskutsua, erortzean edo min egin hori da, dezakelako eta, jokalariak, bueno. ez? Ba, txartel horia, Asier Alvarez deulaterentzat, 10 minutuz bat gutxiagoarekin izango gara. Baina, bueno, hoi interpretazekeen bi modutara, ez? modutara, Hortxe eta muga-mugako... ez da izan hainbesteako, eta, bueno. Ez gaina beran izan da horrelako bat. Bai, ez dakit. Iztarrean eman dio. Ba, egia esan golpe derrara eman du Gleasonek, hori zalantzarik ez dago. Ba, berdinketaren bila. Eta lengo amaia marra da. Mira, amalaua. Amalaua, barkatu. Ander Arrate. Bai, txekoa izango da, eta Mateo Gazteala. Ba, indartxu, nik uste iritsiko dela. Barrura, bai. Arrura, Arrateren ostikoa. 3 markagailuan, 22. minutuan gaudenean.
Egia esan, jokuan esan liteke nan pordiziari dela iniziatiba eramate, baina ez dugu lortu oraindik hor. Oierren aukera hori oso gertu egon da entxegua, baina kostatzen ari zaigu, aukera garbiak egitea. Naiz eta jabetza eta zelai jabetza ere gurea izaten ari den. Valentinek eskuinela galdera baloia oso ongi hor, Iker baloia rapatuz, lurrera joan da. Cristian eta Iñaki baloia atera nahian, ongi Iñaki. Ander Alberdirentzat lurrera beha indarra. Iñaki Suso, atzera. Ongi mugitu hor Patxi Muller, baina bere lurrera joan da. Eta hiena. Eta baloia berreskuratu dute. Reteni da pitatu du. Bai. Apoioak ez dauzken gertu eta... Txaloak eta besarka da Coulsentzat baloi hori berreskuratzagatik. Eta Juniorrek aterako du baloi hau. Indartxu. Ez ateratzen ongi Iker. Venga, Julen. Rapatuz. Julen goia kostikoa Indartxu. Eta gai kanpora zuzenean. 22 barrutik bota du. Beraz, baloia irten den lekutik aterako dute Tuxa. Eta Ibon Koriak aterako du hau ere. Bi taldeak leku hartuta. Epa. Nolasko katzera. Santa Cruzek aldamenera. Coulsentzat. Lurrera joan da. Beraina da baloia oraindik, Indartxu hor. Getxoko jokalaria lurrera joan da azkenean. Ongi mugitu da hor, Junior. Naiz eta ordiziarrak defentsan asti da biltzan. Nolasko berriz. Bizkorrari dira mugitzen, baloia bizkaitarrak. 11 zenbakia da. Gorka Garate lurrera joan dena. Ondo hier. Venga, vuelta. Santa Cruzek aldamenera. Lurrean berriz. Getxoztarrak baloia atera nahian, Nolasko bera. Saiatu da aurrera egiten, aurre lurrera. 25. minutuan gaude, goratu Iruna. Markagailuan 3 eta 3. Bizi gorkolpe. Valentin Cruzek lehena. Eta Ander Arratek, bigarrena. Oso ondo. Gleason baloiarekin aurrera egin nahian. Venga, lurrea. Lurrera hau ere, baina ez du amore ematen getxo. Gongi mugitu baloia hor Nolasko, Galdamerera. Eta gure alde. Oso ondo. Ba, berreskura dugu jabetza, bai jauna. Beste reteni da batekin. Eta bitartan beroketa lanak egiten ikusten ditugu Ordiziako jokalariak. Orantxe airea xerlekura itzultzen. Fama Salbat. Pungi, Ugaitza Aranguren. Unai Lasa. Eta Jaun Perez. Eta Xer Korta. Eta Xer Korta. Hori ez gain. Xabier Lerma ere. Bai. Deitua dago gaur. Eta gogoratu dezagun, Agustin ez da itzuli, ez da? Ez. Jokoan dago oraindik. Zerbait gehiago izango zuen. Bai, hori da. Josin beharko ziote eta orduan ba... Niko pentsatzen dut. Eta ez da bueltatuko uste ze... Kambio por sangre egiten danen 10 minutu bakarrik dauzkezu aldaketa beize berrua sartzeko. 10 minutu dituzu, zauria itxi eta sartu. 10 minutuan ez baduzu izten, aldaketa da eta partida guztirako da, ez? Bai. Patxi Mullerrek jarraituko orduan, zelaian 10 minutu aspaldi pasatu direlako, 26 garrenean gaude, Iruna. Eta esan bat gutxiokin ondo gabiltz. Bai, egia esan, somaturez dugu egin, eta gogoratu, Asier Batzeulatek horia ikusi duela. Eta bat gutxi horrekin gaudela, ongi hor Ordiziarrak. Mol bidez aurrera egin nahian. Ale. Bultz egiten du oiu. Armaietako jendeak. Eta, galdu egin dugu? Bai. Bai, ez da? Getxoztarrentzat baloia. Uste dela balon injugable, molak iten dienen eta nasten daren asko, eta ezin denen atera, esaten da balon ezin dela jolastu baloi horrekin eta orduan ba, beste ekipo nintzako melea. Ba hori izango da, melea berain 22 gertu.
Eta ea, lortzen dugun, eraso jokalderien bat egitek, esan, aipatzen dugu, iniziatiba ordiziarena da, Bai. ez, jokoan pixu gehi izaten ari dira, baina Bai. kostatzen ari zaigu. Guari jolasten baloiakin, beraiek ez du asko ikutu baina, bueno. Baina egia esan, harrapatu dutenean, aukerak ongi ondo mugitu aprobetxatzen. dira, beraz, ez dago despistatzeri gaur. Gaurkoan, hotz honekin, hobeta izango zen, Sevillarren aurka jokatzea, ez? Hoi da, gaitik ez dala Aipatzen gaituta. arituko zirela giroarekin, hauek gu ezain ohituta daude, gaurkoa esan guretzat ere ez bai da, normala, ez? Zero azpitik hemen gutxitan izaten dugu. Giroa. Melerako pres bitaldeak, Nolasko baloia barrura. Eta ondo, melea. A ver. Bizkor atera du hor, Valentin Cruzek. Lastima. Ez, epaia gaina geratu zuen jokua. Eta zigor kolpea, unai, Bai, badiru baietz. bai, gauza zigor kolpea izan da eta Valentinek ez dio utzi azkar ateratzen edo bat ez delako bea markatzen izan tokitik atera edo bi ezin delako azkar atera situazio egiten. Bueno, kontu da azkenean. Aurrera egin nabilan da, ongi hor, Roger, aurrera egin nahian. Oraingoan ere metro batzu egin ditu, 22 barruan sartu da. Iñaki Suso hor baloia atera nahian, nastua dago. Jokoa, Valentin Cruzeko ongi utzi du Cristian Rasti, Iker, zaildu hor, baina ongi mugitu da, barru aldera. Metro batzuk egin eta baloia gurea da berriz. Ikerrek baloia ondo gorde du eta Bai, eta kanpoa ino ordez, barrua ido eta oso ondo. Eta zaila zen gainera, Ongi horrostikoa, Ikerrentzat aukera, lastima egin dio. Ez, geratu da zen. Lastima zergatik. Unai, ez dut ikusi edo Habana, agian. Ikerren Habana, bai, baina... Bai, Ikerren Habana agian. Justu, esan, atzaka... Lastima, harrapatu zuelako hor, Ortiziako jokalariak baloia, eta bitartean Oier Goian lurrean ikusten dugu min hartuta. Bai. Ordulariak ere aurrera jarraitzen du, 30garrenean gaude, 10 minutu lehen zatia maitzeko, 3, eta bai, Ikerren Habana izango zen, edo hori adirazi du behintzat, egizan baloia ikutu duela iruditu zaigu. Saiau da hartzen, baina iristin dio. Ba, jokalari alboan zen baita, beste jokalariak ere eskua bota du. Bueno, jokaldi oso nahi, esan. Lastima. Ba, ordo, Oier Goia berriz ere. Melerako pres bitaldeak. Nolasko baloia sartzeko prest. Ongi Ordiziarrak hor, atera du ordea. Juniorrek, Coles da hori barkatu, Colesek atera du baloia. Atzera gotako dute, baloi hori hortik ateratzeko. Eta bertan oso ona guretzako. Oso ondo guretzako. Beraz ederki. Ia bosteko marran, guretzako tuxa. Hori da. Gauzak ongi eginda, aukera politu bat izateko modukoa. Eta, bueno, ikusten da ben Asier, ja, zelaia somatzen nahi da. Itzultzeko prest, zazpiarekin Asier Alvarez Dulate, 10 minutu kanpoan pasa ostean. 8 minutu lehen zatia amaitzeko. Aitzol Garmendi baloiarekin. Ea zerbait ateratzen dugun tuxo honetatik. Atzeraino baloia, ongi hor, Albert Carrio. Baina ondo harrapatu. Bai, baina ongi harrapatu dute, ez du hortik erasorik atera. Eta zabaldu orain, zabaldu. Buf. Hori da, ezker aldera, hor jende gutxiago dago. Ai, lastima! Ies egin baloiak eta Habana izan da hori, Ordiziarren Habana izan da, lastima! Jokaldi hona zan, baina, bueno. Jokaldi hona zen, aukera polilan, ies egin dioan Ordiziako jokalariari baloiak.
Eta bana izan da. Bueno, Melea, hor, entxego marratik gertu nahi, hori ez da txarra, ez? Bai, baina haien aldi, baina, bueno. Ona da, ona. Ai, ama. Onda egia melen, eta, bueno. Ja, ba. Melea, ez da arraza izate, baina irabazta lortzen dugu, 7 minutu lehen zatia maitzeko, iruna markagailuan. Ondo ordizi, oso Ondo. Baina, a ber, aizuzo. Bai. Beraina hola hori oraindik. Atzera botako dute bizkorrotik ateratzeko. Ostiko gobea izan da, baina ez kanpora hau ere. Bueno, 22 barrutik aterako dugu Tuxa. Aitzol Garmendia baloi ateratzeko prest, hortxe doa. Lastima baloi hori gitxo zarrak harrapatu dute, aurrera egin nahian dabiltz. Eta Tuxa, gure alde. Tuxa gure alde, ea ba. Jeronimo. Ateratzen dugun hortik. Ordulariak aurrera jarraitzen du, 34 gaude. Iruna, markagailuan, bizigor kolpe besterik ez dugu ikusi gaur. Berriz ere Aitzol Garmendiak aterako du. Ongi, Jeronimo Albertarri baloi hori harrapatu, Zinak Isusok aldamenera, lastima. Indartxu hor, defentsa lanetan, gehitxokoak. Asierra aurrera egin nahian. Jeronimo berriz, harrapatu dute hau ere. Zaleak protesta, maia jokoak aurrera jarraitzen du, molbidez aurrera egin nahian, metro batzuk egin dituzte, ez dugun baloi hori galtzen. Ongi ordiziarrak, pixkanak ari dira aurrera egiten. Oso ongi hor, azken metro horietan. Baloia nun dagoen ere galdu dugu, beraina da baloioi. Maia jokoak geratu du, zer erabaki du epaiak, unai? Haien alde, Berain alde. bai. Lastima ba, galdu dugu baloi hori. Azken minutuetan gaude, lehen zatiko azken minutu honetan, hauetan. Iruna markagailuan. Jokoa geratuta orain, beraz. Aukera asko ditu, esan. Bai, baina... Hor, garbiak bi izan dira eta... Hori, azkeneko pase horretan, azkeneko ez? Egin pasetan dugu faiatzen kale, dugu, hori da. Baina, bueno, a ber, 40 minutu iritsi aurretik sartzen dugu. Ba bai, esan atxeen aldira joateko modu bikaina izango litzateke. Eta Izpurua, Mikel Izpura berotzea hunda bakarrik. Bai, beraz, pentsatu dezakegu, Iñakik Suso igual, edo hartu dela agian. ez dakit, baina lurrean dauna patxi. Patxi da. Patxi da. Bai, Iñaki zutik ikusten dugu. Ez patxi ez, Ander Alberdi. Ander Alberdi. Bueno, Melerako pres bi taldeak. 40 minutura gerturatzen ari gara, 2 minutu. Besterik ez dira geratzen.
Eta aldaketa. Bai, hogei. Ogoia eta uste dut Koria dela utzi duena, Ibon Koria, bi zenbakia, uste dut zela. Eta Labin barrua. Eta Iker Labin barrura. Ne bagara matza urte batzuk, lehen taldean ez, jokalari lehen... Bai, Labin esan ezaguna da, gure artean gaztea da. Hori da. Eta, bai, maila badauke. Eta bai, Gurutza baloia. beraka Bultze egiteagatik. bultze egin duelako gotxok guretzako baloia. Ederki, baloia berreskuratuta, minutu eta erdi, lehen zatia amaitzeko, 3 markagailuan. Eta ostikoa nik botako nun, bai, ostikoa. Bai, ezta, hor, Bai. bintzat atxeen aldira markagailuan aurretik joateko, Aurretik aukera joateko. politia da. Valentin Cruzentzat hori. Prest da Valentin. Eta barrua. Eta barrura, 3 puntu gehiago. Anpordiziarentzat 6 eta 3 markagailuan, eta bueno, ikaragarrizko tartea ez da, baina atxeen aldira joateko, hobeto berdinketa baino ez, nahi? Hori da. Eta orain 30 segundu gatzen dieta. Ba, laren ikusten, Jokaldin bat, paren bat, bai, egongoa. minutu bat edo bi nik uste luzatuko dituela. Baina egia esan ez da oninungo... Ez ikaragarrizko zeharik ez, Ez. baina hor pare bat aldiz geldirik egon dira, nik uste minutu bat edo bi behintzat luzatuko dituela. Ostikoa zerura, Xabi Fajardo baloiaren bila, arazorik gabe, oso ongi hor ortiziarra, azkar eizatu dute ordea, eta nik uste hor Eta armaiak plakaje altua Hoi da. eskatzen ez, eta Bai. epaiak ere hori ikusi du. Eskerrak bestela Xabi kanpo bate hartzon. Bai, bai. Ongi arrapatua zuen. Valentinek ostikoa, epaia ala ere Iñakirekin izketan ari da. Ez tegit, zarituko zaien esaten. Eta bukatu dela. Bai, Bai. ostikoarekin bukatu dela. Bueno. Ba, ostikoa Valentinek. Edo esan do, azkenekoa dela ez diteko gehiago plakaje alturik. Baina hori, getxoztarri izan marko ziren. Bai, ez beraiei, getxotarri esan die. Hor, Bai. Keinu bat egin die, esan ez, beraiei. azkenekoa. Batuxa, Itzol Garmendi ateratzeko pres, luzapenean gaude lehen zatian, 6 eta 3. Anpordizia horretik. Oso ona. Ongi Oso hor, ona Itzol. Jeronimo Albertarrio, baloi hartuz. Aitzol Garmendi aurrera egin nahian, lurrera ordiziarra. Iñaki Susok, Alda Benera, Valentin Cruz ongi Patximulerrentzat, Xabi Cruz, Xabi Fajardo hori utzi baloia, kanporatera nahi dute, ongi laguntzara hor, Imano Aldan ondo. Ai, bai, atera dute azkenean. Eta bukatu da. Eta bukatu da. Bueno, ba, joan zaigu lehen zatia, 6 eta 3, puntu gutxi, baina egia joko aldetik ez gara ari aspertzen, ez? Partidu entretenigarri bat ikusten ari gara, edo? Ez, eta aukerak aik egutzen, baina hoi da, azkeneko pase falta zaigu, eta Asmatzea. ba hoi, eta pazientziek esan. Bai. Bueno, a ber, bigarren zatia sorte gehiago izaten dugu, Bai, nahi. bai. Eta ikusentzulok, hemetxe izango gaituzu 10 minutu barru, bigarren zatirik heltzeko prest. Ba, zelaian ditugu jokalariak, eta hortxe marran ikusten ari naiz, Senior Independiente Rugby ez, gaurkoan aurrez aurre ditugunak, getxo arteakoak dira, hori azken partidako rotuloa da. Esan bezala, gaurkoan derbia dugulako Altamiran, getxo eta Anpordizia aurrez aurre, 6 eta 3 lehen zatian, zigorkolpeak guztiak, baina egia esan, partida entretenigarria, ez? Unai, nahi bintzat politia ikusteko, ez? Bai, due esaten den bezala toma idaka bat, eta
Eta hori da oso ondo dago. Hori da, gainera bi taldeak baloia mugitzen saiatzen ari dira, Bai. eta orain arte behintzat aukera garruinak Ordiziaren esku egon dira, Bai. naiz eta aipatu diguzun bezala hori, azkeneko pasean egin dugun kala agian, ez? Hori da. Bueno, baina, bigarren zati honetan, gehiago asmatzen dugun, 6 eta 3, esan bezala Anpordezi aurretik Euskal Derbi honetan, eta aipatuko dizugu, Agustin Dele ambulantzia eraman dutela, azkenean. Bai, Bai. joder. Beraz, agian zauriaz gain, agian kolpea hundiren bat, eta bazpare Hoi da. edo eramango zuten Bai. begiratzea. Bai. Beraz, bueno, ez du ere zer, eta osatzen zaigun mutila, eta gero nola ez, derbia, hemen ikusi ditugu baita ere, Euskal Federazioko kideak, lehendakaria eta konpainia, hemen ikusi ditugu gaurkoan ere derbi honetaz gozatzen. Ba, melerako prest, bi taldeak, aldaketarik ez, unai, ez dut uste behintzat. Ez zait iruditu behintzat. Nola asko baloi atzera, Santa Cruzentzat, Eta, bueno, kontuz. honek amairu, zebakiari, amairua matoto dugu. Bai, Antzani matatu, ustet. Bai. Lurran geratu da nolasko, baina arazorik gabe altxatu da. Eta zigor kolpea, Getxoztarrentzat. Nu Junior, baloi aterako duena. Mago zenbakia. Ostikoa kanpora zuzenean. Goratu, beraik bai aldaketa bat egin dutela. Orpokatzaileak, Ibon Koreak zelaia utzi du. Eta Iker Labin sardua bere ordez, berak aterako du. Tuxa. Eta ondo. Arazorik gabe nolasko, Santa Cruzi. Honek Coles lurrera. Baloi atera nahian berriz, ezkerre galetik saiatuko dira orain, ostikoa, ideia ona zen hori, baina baloi hori guretzat. Eta Julen Goia ber. Ostikoa, direkto. Bai, zuzenen kanpora. Tuxe izango da, Bizkaitarrentzat. Labi baloi ateratzeko prest, bi taldeak leku hartuta. Ongi, Tuxe hori. Parte hasieran lehenengo bi hiruetan kale egin dute, baina hortik aurrera asmatzen ari dira. Bizkaitarrak Tuxetan. Aldamenera, Coles aurrera egin nahian, lurrera, ongi Ordiziarrak hor defentsan. Ondo, Valentin. Ostikoa. Ondo. Marka eskatu du Julenek. Presiopean ostikoa emateko. Lasaiago emateko, ez? Hoi da. Ostikoa Julenek, zerura baloia, eta zuzenen kanpora. Eta bai aldaketa bat Mikel Aizpuro sartu dela, Iñaki Suson partez. Beraz bazuen zerbait Iñakik. Bai. Ikusi dugu beroketak egiten Mikel, baina Iñaki errenkabintza ez dugu ikusi, baina badirudi zerbait bazuela. Mikel Aizpurua, arituko da bederatzi lan eta bigarren zati honetan. Iker Labin baloi ateratzeko prest. Eta ongi berriz. Getxoztarrak, Tuxetan. Espejismo bat izan da, partida hasierakoa. Epa. Ongi hor, Junior Ondo, nu. Iker korta oso ondo, plakajea. Alare aurrera egiten jarraitzen dute. Atzera baloia. Juniorrek ostikoa. Vale, Xabi, venga, aiatu. Vale. Joño. Ostiko ona hor. Botearekin atera da. Zerre guztien ditugu beti, baloiarekin laguntzen, azpiko mailetako umeak, horri bilitako izango zarete zuek ere, ez? Bai, claro. Ez? Dana pasatu behartik. Dana pasatu duzu, ez? Generazio guzti, bai. Aitzol Garmendia baloiarekin. Ea asmatzen dugun Tuxo honekin. Kanpora joan da baloia. Bueno, gure alde. Eta gure izango da berriz. Aurrulariak aurrera jarraitzen du, 4. minutuan gaude, bigarren zatian gogoratu 6 eta 3. Anpordizia horretik, puntu gutxiko partida, baina joku politia. Puntu gehiagorekin, gehiago aspertuta gaude hemen, Unai? Bai. Molbidez aurrera egin nahian, Goierritarrak. Eta Habana, ez dakit. Bai? Ez dakit zeba. Bai, Habana erabaki du. Bai, hiru ingozitzen baloia edo, ez dakit. Michael Melia garrapatu da zuen baloia dagoeneko, baina Habana adirazi du, epaileak.
Eta melea izango da berriz. Aldaketa. Unai Lasa. Unai Lasa sartuko da Bai, eta Aitzol Garmendia Aitzol. Ordizarra kanpora. Unai Lasa bizkarreko arazoekin aritu da, azken partietan ez du jokatu, beraz gaurkoan itzultzen da. Eta aipatu dugu, aurten ikaragarrizko lana egiten ari dela eta jokalari garrantzitsua. Oso garrantzitsua esan. Dugu Donostiarra da, ez? Bai, Donostiko, bai. Bera-beran aritutako, baina gero Eta egontzan, Frantzian Julenekin eta- Frantzian hori da. egontzan, eta bai, batea etorri die, Ordizian. Maulen, aritu ziren, ez? Bai. Bi taldeak belerak ongi Ordiziarra oso Oso indartxu ondo. mele horretan, naiz eta Koulsek lortu duen baloi hori ateratzea, ongi mugitu da, Getxoko Oso jokalaria, Nolasko katzera, Santa Cruz aurrera egin nahi antzebiena, ongi harrapatu dute, harratu ez Ander Arrate zen. Eta gurea baloia. Berreskuratu dugu, guazen, Vale, venga, Mikel Mikel. Aizpurak atzera, Valentin Cruz ostiko eta guazen presiora. Iker Korta Venga, eta Cristian. Cristian Rast, jokalari bizkorrak biak, baina Ale, denbora Manol. zuen lasai hor. Ale, Manol, bai, ze hon, Oso ondo hor, Imanol. Eta venga, Xer. Gorka Garate harrapatuz. Ale, Valentin. Ongi Bai. Valentin eta guatzen berriz. Ostiko keinu egin du, baina aurrera egitea erabaki du Argentinarrak azkenean. Ongi. Mikel Aizpurua, ongi atera du baloia oso, Venga, ongi. Xabi. Guazen, Xabi Fajardo kostikoa. Bale, Lastima, ze baina ondo, bai, ze baina ondo. beraiek atera dute, beraz baloi hori Ze gurea ondo, da, Xabi. jokaldi polita. Bueno. Bintza zeo zatera dugu. Bai, eta ongi mugitzen ari gara, ez? Azkeneko ze hori, Bai. jatzen zaigu, nahi? Pasea, bai. Bueno, Tuxa, Unai Lasak aterako duen lehena partida honetan, gogoratu 6 eta 3. Hanpor dizi aurretik. Unai Lasa Tuxa ateratzeko pres, bitaldeak leku hartuta. Atzera, Albert Oso Arreo ondo. garazori gabe, mol bidez ordiziarrak aurrera egin nahian, Baina, guazen. Ez dut ulertzen azkeneko moletan ez gea oso ondo ibiltzen nahi. Eta ikusten da, Azkar apurtzen zaizkigu, hori ez? da, eta hemen ikusten da. Eta ez dakit zatik segitzen dugu. Beize berdin egiten. Bai, egia esan, emaitza honik ez garari lortzen gaurkoan mol hoiekin. Ne iruditzen zait, inditugun mol guztietan galtzen atera gehala. Eta gaina orain... Eta horrek hitz eskatu egiten- beharko luke agian, aldaketa bat Aldaketa edo, bat. ez? Ba, ez badateratzen, ez? Hori da. Beste zerbait saiatu beharko gara Hori da. egiten, ez? Mira, Ba, zigor golpa izango da, Getxoztarrentzat, 8. minutuan sartzeko, 6 eta 3. Goiertarrak aurretik. Junior regostikoa, eta ez daterako, Xabi, a ber. Venga, Xabi. ondo Xabi, Julen goiari, eta ber Julen. Apoia hau, Xabi, apoia hau. Ikerrentza baloia, Oso oso ondo Iker, lurrera joan da Ordiziarra, Lasai, pazientzia. Ale, Valentin. Ale, Oier, bai. botearen arabera, harrapatu dute baloia, Oier Ona, eta Imanol presiora, baina urrundu ahal izan du baloi hori. Oso ondo, lasai. Azkar ateratzeko keinoa egin du Mikelek, baina ez, gauzak lasai hartzera erabaki du, egia esan Bai, Tuxa metroa gertu da, ez? oso gertu da, hori. baliatu behar dira horrelako aukerak. Bitartean, Xabier Lerma ikusten dugu beroketak egite eta badirudi zelaira aterako dela. Bai. Gero, ez dut gaur ikusi, Jon Barandiaran, minatuta. Ez. Ez dakizu. Ez dakit egia esan. Kanpoan izan dugu aste nahi oso- eta oraindik. Bai, aste osoan ez dut ikusi, no? Baina bai. Bai, lesionauta edo, bai. Demoraldi honetan minutu asko izaten ari den jokalaria da, Lazkautarra. Bai. Beraz zerbait izango du. Unai Lasak ongi atzera, harrapatu Albert Arriok, eta bueno, orain kaso egin dizu Unai, Bai. Bele, molik Venga, ez, Xabi, ongi, ondo. ongi, lastima. Julen goia zen, ezta? Bai, Julen. Ies egin dio baloia, Izaldarrari. Lastima, aukera polita zen, eta bera, aipatu duzu. Jode, molak ez du egiten, beste zerbait saiatu gaitezen egiten, ez? Baloia mugitu eta hortxe aukera politu bat izan du. Bai. Zabaltzen ez du, nik ez dut partiontan asko ikusi, osea, ez dut zabaldu asko, eta... Ez, egizan ez dugu. erditik saiatzen ari gara. Hoi da, gehienbat, eta ez du delantero baloiak gehien bat, mugitu. baina, jo, atzen kriston armak dauzko, ensaiok sartzeko. Eta hori aprotxatu behar da. ez? Bai. Iker Korta, Julen Goia, Cristian Rast, osea... Ba, begira, oierrek Jode. utziko du, zelaia. Bai, igual minuta aurreko... Bai, nik uste baietz, oierra ateratzerako zerbait izango du Izaldarrak. Eta Xabier Lerma hundia sartu da. Hau bai, badira batzu.
Las viejas glorias. Bai, baina indartxu, Bai. Urteak zeraman, bueno, Bai. lehen mailako rugby utzita, bigarren taldean jokatzen zuelako, baina Bai. ez? Baina azken aldean hemen ikusten dugu berriz ere, eta nula ez? Gogokin sartu da. Gogokin eta maila ematen. Hauek beste sasoi batekoak dira. Bi taldeak bultzaka, Nolasko baloia sartzeko prest dagoa zen. Ea zerbait, ondo, Ortizarrak indartxo, baina atera dute baloia, Nolaskok. Oh! Ez da. Abana izan da. Lastima. Cristiano. Cristiano. Baina, bai, ondo. Pase hori oztopatzen saiatu da. Arrisku handia zeuken egia esan akzio horrek Cristianenak. Bai. Ze pasea ondo ateako badilitz, pertsona bat gabe gatuko zan artiziet defenditzeko. Baina, bueno. A ber, Melea. Bueno, hortxe Melerako prest bi taldeak. 11. minutuan, 6 eta 3 jarraitzen dugu. Eta goatzen, bultz Ordizi. Baloia barrura. Venga, ba. Pazientzia, venga. Nolasko baloiarekin. Ostikoz, berak atera du zuzenean, eta baloi hori. Kanpora. Kanpora da. Ba, Melea, berriz. Edo? Tuxa. Tuxea? Bai. Bai, unaiek aterako du. Baina minduta Baina zerbait badago, getxoko bai. Getxoko lurrean. Uste dut. Eta joku egatuta. Partio gorrak esan. Bai, Golpe handik. bai, eta Aurrelarikin azkenean jokatzen. biak ikusten dute partida irabazteko aukera, eta ez, gogor. Eta hori somatzen da. 21 sartuko da Getxoztarren aldetik, Markel Dominguez. Eta ea, norrateratzen da, badirudi, Gleason izango dela, 3. Ikaragarrizko golpea eman du, lehenengo zatean, plakaje batean. Eta berrenik ireztu egiten, gorra izango da gure. Ba, Tuxerako presbi taldeak. Unai Lasak aterako du baloia. Ondo. Ondo, Mikel. lastima ies egin dio, baina baloi hori gurea da oraindik. Valentin. Venga, Imanol. Oso ondo, Imanol. Imanol Iroarriz, aurrera egin nahian. Epa. Baloi hori gurea Venga, da Xabi. oraindik. Ongi. Ale, Julen. Julen garrapatu hor, ez dakit abana ez den izan, baina ez du epaiak adirazi behintzat. Ez. 22 barruan dugu dagoeneko, baloi hori gurea da. Eta gure alde, Zerbait ateratzen dugu ventaja gure hortik. alde. Goazen bestaldera. Valentin Cruz, Cristian Rast, Venga, Jerónimo, Geldo, Motel, ibilidor argentinarra, lurrera joan da. Venga, baloi atera eta goazen berriz. Pazientzia, momentu hautan pazientzia behar da. Golpe derra. Hogeita bi garrun gare. Anpordiziako jokalariak, Mikel Aizpuru atzera, Valentin Cruz, Ale, Unai Lasa. Unai Lasa, Donostiarra, lurrera joan dau ere, baina gertuago gaude. Mikel Aizpurua, Venga, Imanol. Iruarriz, Gogor, bai, gogor. lurrera Ordiziarra ere. Baloi atera nahian Ordiziarrak, zuzenen aurrera egitea erabaki du hor. Ongi, lastima rapatu dute, oso Alasai, gertu pazientzia, gaude. orain pazientzia behar da, pazientzia. Marra gainean behar dugu. Eta gure... ez? Zer izan? Jokoz, kanpo. Jokoz kanpo, bai? Baina, gure alde, bentaja bat eukiko genuen gure alde eta hau pitatu digu. Beraz, zigor kolpea. Zigor golpea.
Baina zarrera bakitzen duten, ni uste ostikora joko duela, edo, agian tuz bila? Zer egin gotzen ukezu, Unai? Ni entzaion bila, entzaion bila. Egia esan baiz, eta melea. Melea. Melea aukeratu dute? Ez dakit. Ez dut uste. Ze... Bai, ez... Bai, melea da, baina ezan izango golpe kasteo. Melerako presbitaldeak. Ea zorra ateratzen dugun hortik. Geratu egin du mele hori epaileak. Gero hori egin delako, Fernando. Eta hortxe doaz. A ver. Ea orain honetan bai, zerra ateratzen duen, sartu du baloia. Ondo, gurea. Atera, lasai. Atera zazu. Ez dute baloia atera nahi, Unai. Aurrera egin nahi dute. Eta ari dira aurrera egiten. Eta orain bai. Baira, pazientzia esan duzu zortze aldiz da, horrek emandu azkenean puntua, ez? Bai, Asierren entxegu, Melea lasai hartu, eta aukera zegoenean Asierra Alvarez deulate baloia atera. Eta barruraino, partidako lehen etxegua Anpordiziarentzat. Bai. Asierren etxegu esan ordez, ekipo oson etxegu, bai. Hori da. Eta melea oso ondo atera da, bai. Bultz, metroak aurrera egin eta aukera suertatu denunean, baloi atera. Eta barruraino, 11 eta 3 marka joan, eta nola ez gauzatzeko aukera, Valentin Cruzentzat. Oin ezin duen egin da esku jetxi eta hau irazita ematea. Hori da, ez, garbi dagoelako hemen partida burrukatu bat ikusten ari gara eta... Barrura bai jauna, 2 puntu gehiago, partida burrukatu ikusten ari gara unai, eta horrela jarraitu dut tartak ez direlako oso ondiak, beraz, espero dezagun, ditugula besoak etxiko, Baloi ateratzeko pres, Getxoztarrak, 18. minutuan gaude, 13 eta 3, Anpordizia aurretik. Eta gogoratu dezagun, kopa ere, hilabete honetan jokatuko dela. Bai, uste urrengo asten dela, o urrengo asten edo... Urrengo astean uste du dela, urrengo igandean eta Senor Independienteren aurka, ezta? Bai. Etxean, eta irabazi ezkero, zuzenan igaroko gineateke, ez? Partida bakarrera da. Bai, da, semifinaleta uste. Semifinaletara, final erdietara igarotzeko aukera datorren astean hementxe, eta nola ez, zuzenen ikusiko duzu baita ere, Goirri telebistan. Halare, gaurkoan, liga du hemen, Euskal Derbia, Getxo eta Ordiziaren artean, 13 eta 3 markagailuan. 19. minutuan, bigarren zatiko 19. minutuan. Golpe kastigo Getxoren alde. Eta tuz bila joango dira, ez hortik. Entxeguaren bila, tarte honekin puntuak behar dituzte Bizkaitarrek. Tostikoa. Makilletara. Makilletara botako du. Joi. Ander Arrate. Etxikoa izango dau ere, gazte itxura du gainera. Eta Usart, ostiko hortik, aurretik Valentin Kur saiatu da, urrun geratu zaio. Ea zer egiten duen Anderrek.
Ba, honire motz geratu zaio. Bai. Arazorik agarrapatu du Valentin Cruzek baloi hori. Hor txostikoa. Tostiko ona. Bai, kanpora, metro Oso batzuk ona. egin dituzte behintzat. Oso ona, oso ona. Esan, joder, gure 22-etikan iaia haien amarreko marraino, joder. Ondo, venga. Oso ondo nahi. Dibia defentsan ordiziarrak, baina etxoztarrak ez dute amoririk ematen aurrera egin nahian hor berriz. 6 zenbaki da lorrera joan dena. Ondo Imanol, oso ondo Imanol. Aldan ondo. Baloia berreskuratuz? Bai. Joño. Lehen aipatzen genuen lantzekin horretan beti ez, Imanol? Bai. Cristian Rastek plakatu eta Imanol azkarri bili da baloian bila juteko. Eta berrostikoa, ustet. Oso gerrez banago zure postu horretan aritzen zara, ez? Bai, Inguru aldamenen horretan, justo, ez? baina bai. Ba, Valentinek ostikoa sartzeko gero izango dut, aldaketa prestatzen ari dira. Getxokoak, 22 sartuko da. Nahi Aranguren. Uste da Valentin Cruz. Indartxu bai. Eta nahi hiri bairrua eritu zait. Nik kanpora iruditu zait horrezkerretik atela dela bai. Kanpoa. Lastima, 3 puntu gehiago ederki gongo lirateke. Bai, bueno, 13 eta 3, 10 puntuko Bai. tartea. Ondo dago. Ez dut dugu besorik jetxi, baina etxegu batekin behintzat aurretik jarraitzen duzu, ez? Horrek balio du. Eta bigarren zatiaren erdia igaro du dagoeneko 22 minutuan 13 eta 3 pordizi aurretik. Cristian Rastek hartu behar du baloi hori, arazorik gabe oso ondo, Valentinentzat. Eta guazen aurrera, zerura baloia, presiora ordiziarra, Cristian Rast lenda bizikoa. Ongi, atzera baloi hori botaz, baina lastima. Ez du garrapatu. Ostikoa berriz lurretik, ostiko ona. Kanpora. Tuixea. Kanpora. Aldaketa. Aldaketa aipatu dugu. Aranguren sartu dela eta irten dena. Amarra edo amalagoa, uste. Bai, bitako altzako da. Mutil gazteak ziren biak. Amarra. Amarra, Peio Santa Cruz. Nailasak aterako du. Ongi harrapatu dute. Eta molbidez aurrera egiten saiatu dira. Atzera baloia. Ostikoa Valentinek. A ver, venga. Linean. Valentinek behize. Mark eskatu du. Lasoi ateratzeko, ostikoa. Eta bere ekipo guztia bere atzen jartzeko eta orduan ordenauta ateratzen zea. Eta beste segurtasun batekin, ez? Ostikoa Getxoztarrek. Xabi Fajardo baloi hori harrapatuz. Venga, Julen. Mikel Aizpurua, Julen Goia. Ale, Cristian bai. Cristian Rast. Ostiko ona. Garatek ez du baloi hori harrapatu azkenean bai. Gainean ditu dagoeneko. Oso ondo, Cristian. Oso ondo hor. Ego Afrikarra. Eta gure alde. Bai. Retenida. Bai, jauna, oso ondo, Cristian hor, Bai, presio lan horretan, ez? Ondo Hori ibilia, garrantzitsua da, ez? gainea plakatu eta bea izan da retenida provokatu duna. Bea... Bai.
Ba, melea izango da Portiziarentzat. 25. minutuan ordu orde besterik etzaigu geratzen partida amaitzeko 13-3 Goierritarrak aurretik. Aldaketa, Getxon. Aldaketa berriz, Getxonen aldetik. Ez du ikusi nor sartu den. Ez. Bi taldeak bultzaka. Berriz ere melea hasiko da. Laua. Zelaia utzi duena. Landaburu. A ber, melea. Oso garrantzitsu egia esan, melea. Baien hogeita bebarrun eta aukera ezin hobea beste bat sartzeko. Eta ikuste da hemen jauna aidala gertu batzen. Jaun Perez ere zegan marra zelaira irtengo da. Bai, Ander Alberdi suposatzen da. Pentsatzet. Ba, begira horrelako mele batetik etorri alen itxegua. Azkarrago apurtu da orain honetan. Ongi alare ordiziarrak, aurrera eginez. Ja, baloi hori hortik ateratzen dugun. Zabaldu. Mikel Aizpuruak. Unai Lasarentzat, baina lurrera botatzeko hartu du baloi hori. Aurrera egin nahian berriz. Ikusi hemen. Ezkerre galera doaz. Ez. Lastima, lare baloi hori gurea da oraindik ez dugun galtzen. Epa, seio inundik atea da. Atzera baloia Mikel Aizpuruak. Ea zerbait ateratzen dugun. Eta bain zabaldu. Beste aldera, ezta? Bai. Hogeita 7 minutuan gaude. 13-3. Ordiziarrak beste entxegua lortu nahian. Zabaldu. Hortik ateratzea kostatzen ari zaigu. Ez dute bat zabaltzeko askorik, Unai? Baina, bueno, ondo ahi egia esan, Bai, hortxe ari dira, saiatzen Eta horrekin. pazientzikin. Bazen berriz. Ari dira, pixkanaka. Baina, jokaldi hauek beti gehiago nekatzen dute defentsan ari dena, Bai. Beraz hor jarraitu behar dugu. Bai, ama. Eta ensaio. Entxegua. Norri izan da Unai. Ez dut oso ikusi, baina... Ander Alberti izan dike, ez, edo Imanol. Imanol agian, ez? Ander izan da. Ander Alberti. Ni uste baietz. Bai, kasko. Ander edo Fernando bitako bat. Ander, nik uste Ander izan dela. Bai. Entxegua, 18-3, eta nola ez gauzatzeko aukera, eta ja, 23-rekin beste lasaitasun bat ez, Bai, baina bain dikan bakigu, amaik minutu faltai eta... Eta gauza asko gertatu daitezke zenbola horretan. Gauza gehiagi esan. Valentin Prest ostikorako asmatzen duen argentinarrak. Oain dela gutxi atazen Espainiko Federazioko lista zeinek sartu dituen puntu gehiena eta Valentin 3. dau. Eta ondo, barrua. Ba beste barrura, beraz, agian igotzen joango da zerrenda horretan, ez? Bai. Egia esan ostikotzaileak izaten dira beti, zerrenda horretan goiko postuetan ibiltzen direnak, ez? Hoi da, adibidez izan da Santanderreko jokalari 10 ustet, eta Alcobendaseko Alcobendaseko 10. Fitxaje berriek aurrek urten hemen ibilitakoa, Linklater. Bai, getxo urte askotan aritutako jokalari gainera, ez? Bai.
Eta bida, Ander Alberdi aldatu da. Aldaketa. Jaunen partez. Beha Saindarra kanpora, Zeramarra barrura eta nekatu arpegi Anderrek, Bai. Ederki borroka eginda, Ondo, Cristian, oso Oso ondo, Cristian Rast. Epa. Eta atzera kontua jarrita gaude dagoeneko, Ondo. 10 minutu bigarren zatia amaitzeko, 23. Valentin Cruz, ostikoa, urrunera, eta goazen presiora. Venga. Koulsek arazorik gabe, Sartu inbar da. Ui. Juniorri, ongi, Samoarra. Olakok lehenengo batu behar di. Bai, lehenengo plakaje hori garrantzitsua izaten da, ez? Eta, bueno, a ver. Ortizi ondo nahi lasa. Venga, organizao. Nola asko baloiatera nahian, atzera. Ongi, ari dira mugitzen orain, Etxoztarrak, aldaketa bikoitza prest dute, 27 eta 28. Bai. Ganix, Zabala eta Jose Luis Jaun, ateratzeko prest. Ondo, uix. Plakaje arriskutxue. Bai. Eta Habana. Aldaketa, bai, orain. Aldaketa bikoitza gainera. Behatzie, otakoa. Nolasko eta... Hamaika, bai. Bai. Bitartean horri guzti dugu, Imanol Iruarriz ere minartuta dagoela. Sorbaldan esprai magikoak. Bai. Zotzen ari da. Spray psikologikoak. Bai, ez da asko egiten du psikologikoa, Bai, izak ez dura diru, jaskai. Eta kirol guztietan gainera, ikarrarrizko golpeak hartu, Bai. esprai pixka bat, eta venga. Bai. Hotza. Hori da. Mina izkutatu, ez sendatu, ez? Hori da. Eta Guaitzaranguren ere prest, Bai. zelaira irteteko. Bai, Fernando partez. Fernando lan oso handia egiten nahi da. Bai, egia esan, denboraldi guztian eta Bai. baita gaur ere ikaraizko maila ematen du Argentinarrak. Txaloa beretzat eta Guaitzaranguren, zaldi biharra barrura. 7 minutu partida amaitzeko, 23 Anporditzia aurretik. Belerako pres bitaldeak. Mikel Aizpurak sartuko du baloia. Ondo, Cristian. Ondo, Ale, Julen. Bai, Julen bai, etzat, Iker korta, Ostikoa. martxa garrita, ostikoa ongi botadu. Pase. Eta bez, Ez, izan da... Aurrera pasea? Bai, aurrera pasea. Julenen Ikerri. Lastima, Ikerren ostikoa ona Ona zelako. zan. Bakarrik zijoan Julen dagoeneko. Eta melea, bi taldeak leku hartzen. Eta neregatik bukatu da dira hau, Listo, Bukatu da dira. Bai, 23 gustatzen zait. 6 minutu gara entzaizkigu. Bai. Ze ondo, melea, ze ondo. Bera ira baloiala ere. Haiek azkarratura du. Venga, Habana, bai, gure alde. Abantai eman digu epaiak. Eta gatu. Eta bai, guretza izango da Jo. baloia. Melea oso nahi izan da. Baina, bueno, haiek oso Bizkorri ibili dira, ez? Eta aukera oso ona, egia esan orain. Bai alde batetik eta bai bestetik.
Menerako prest taldeak berriz ere. Mikel Aizpuru baloiarekin, barrura. Eta ondo mantenduta, Eta oso ondo. hortxe doaz. Ondo, Asier Asier. regatera, Mikel entzat, Tostikoa. Ostikoa, ea sortea duen Kristianek, arazori gabe harrapatu baloia. Bai, oso ondo, oso ondo. Arriskuak entzeko getxoko atea inda. Eta beste aldaketa bat, Asier korta ere prest ikusten dugu zelaira ateratzeko, beroketak egiten, azken beroketak egiten. Bai, eta Iker edo Xabi atakoa bere ordez. Iker nire ustez atakoa dela. Eta Bai, faltan, Iker. bota dudan beste bat, Iñaki Puiaden areztu gudu Bai, gaur. Iñaki Puiaena oporretan dabil. Bai, bueno. Uste, gaur bueltau dela edo atzo bueltau zela, eta... Hori ere egin behar da, bai, Bai. Eta bai, Bai, Iker kortak, Korta. utzi du zelaia. partio ona egin du, ona egia esan. Suerte puntua falta Pixka izan falta zaio. izan zaio, rentxe baina, gure bueno. masartzen amaitzeko. Baina tira, kanpora Iker, barrura Asier, lengusuak. Baina, bueno, esan beharra oso pozik behagatik, ze asko lan asko egin du. Lan asko egin du, ez, itzultzeko, ezta? itzultzeko. Eta bai. Atzera baloia, Ostikoa, Eta kanpoa. eta kanpora. Ostiko nahi, esan, haien entxegutikan 40 marraino. Iru minutu. Hoi eta iru, marka joan. Eta tuxak. Nailasa. Ai, Ez du ondo Bai, jokatu, baina baina gurea. gurea da. Atzera Ta jaun. baloia, jaun aurrera egin nahian, Ondo, jaun. indartxu hor. bakarrik ez. Mola ez, atera hortik. Dirudi, Mola ez. Molarekin saiatzen ari direla. Bueno, gurea da Bueno, baloia, orain bai, ondo. mugitu dute, Valentin. Mano, lastima irriz egin du hor. Ze izan da hori? Bai, retenida Imanolena. Baina, bueno. Lastima. 2 minutu partida maitzeko. Junior Regostikoa. Kanpora. Adertu isa. Ondo. Ai, lastima hor, Alberto Arreo gertu izan du baloi hori. Erasoan saiatzen orain, Getxoztarrak, Ondo, ongi Asier, mugitu ondo, dira, baina Asier. oso ondo, Asier korta hor plakaje horretan. Xierrek Minutu bat besterik ez, Tatux. partida maitzeko. Ze ondo. Bai. Hoi eta hiru ez du asko luzatuko gainera, ez? Lehen zatia baino gutxiago geratua jokoa, ez nahi? Bai. Espero dut ez. Oso ondo hor, Ondo, jaun, ongi utzi dio baloia gainera. Baina, Oso ongi Asier Alvarez deulate. Ja, baloi hori hortik pazientzia. ateratzen duen, eta ez hor, joko hor. pazientzia. Baloi hori ezintzen hortik atera getxoko jokalariak. Baloiaren aurretik zegoen. Pazientzia. Hor doaz, Imanol. Ai, ze pena. Lastimarra batu duten, ea baloi hori hortik ateratzen duen, indartxu hor. gure alde. Getxoztarrak defentsa lanetan. Aldamene batetik sartu dalako rakea. Bai, ez da Ganix izan bai. da, Ganix Zabala. Eta ja... 40 minutu ja pasatu die. Bete da, arauzko denbora. Bai, baina oraindik luzatu ingo opzioze. Minutu bat, pare bat Minutu minutu. bat, pare bat. Ea, Baina, zein bueno, gehiago. behintzat partidua gutzako.
Entxegu bila. Bai. Bai. Esan do, 3 edo 4 minutu iruditu zait. Keinua bai. Keinue bai. Baina, bueno. Tutxe izan nahi lasak aterako du. Taukera politxe, esan, ez genuen Bai, lastima bonusaia ez genuen urrundago lortuko. duen ez. Bai. Zertarako bi entxegu Bi gehiago entxegu beharko gehiago. dituzke, gehitxo, geratzen den denborarako. Epa, haiena baloia, galdu indeu. 51 minututik gora guaz dagoeneko. Baloi hortik atera nahian getxoztarrak. Ondo, oso ondo. Valentin ondo. Ondo, ale kanpoa, eta kanpoa. Bai, za, kanporatara. Bai. Eskerrak. Ba, esan dago, arauzko denbora beteta, 52 minutura iristen ari gara, 23 marka joan ez duen gehitxo luzatzen epaiak, jende altxatzen ari da dagoeneko. Bai, hauek Hernanikok, jokalarik. Bai, Hernaniko jokalariak, Bai. goiz pasa, partida ikustera, derbia ikustera. Ondo urguntzaka, Ordiziarrak, atzera baloia, Valentin, Cristian. Ongi mugitzen baloia, Ordiziarrak, zerbait oso ongi. Asier Korta zaildu, zaildu eta barruraino. Ze ondo. Barruraino, segura, ondo. arra, bai jauna. Ze ondo. Oso ondo Asier Korta jokaldi horretan. Entxegu bat gehiago eskainiz. Bai. Gaurkoan Altamiran bildu den. Gaina Zalegoari. bi jokalaritatik junda, esan, Ba, nik baloi hartu duenean, ez nuke aposturik egingo entxegua izango zenik, Merituko Ez nuen uste, egia esan ederki mugitu da, Bai. indarra erakutsi eta barruraino sartzen zaigu Asier. Hogeita bost, behar izan beharko lirateke ez, 23. Bai. Ginen, ez? Bai. 25 eta 3. Eta bai. Marka ataskatu da geratu zaigu. Bai, hortxe. Orain bai, 25 eta 3 eta 28 eta 3 usteko aukera. Eta bukatuko da. Bai, bukatuko Ostiko da. eta gero, ez? Ba. Espero. Hori da. Ba, Pres Valentin, asmatzen duen eguneko azkenarekin. Eta... Oi! Ba ez, Magia Ez, jo eta ez. kanpora joan da baloi hori. Bueno. Eta ez du amaitutzat ematen partida, Ez. Jarraitu egingo dugu. Azkeneko jokaldia, supongo. Baloi ateratzeko Pres, getxokoak. Venga, Cristian. Venga, Asier. Ai. Ondo Imanol. Ze, azkenean bonu... lastima, ies egin du horro zongi. Bat Oso ondo. zenbakia zen, Jafeli. Venga, Jero. Eta, bueno. Eta orain bai, ezta? Ez, Entsaioa izan da, baina... entxegua, baina partia bukatutzat ez. Ba, ez dakit. Ez dakit. Arbitrok bukaera pitatu arte euneko segitu behar da, ezin dugu... Bai, ezin gara... Hemen ikusi da esku jetxitugula, 52 minutu jartzen marka goi, baina arbitro ontatu hendik ez da iritsi 40.
Eta hoi, ba, esku gesten olako Hori da, eta momentu batean despistatu ez da, eta etxegua sartzen Hori da. dizute. Bai. Bai, barrura, asmatu egin du, Ja, bukatu. eta orain bukatu da bai, 25 eta 11 ez da unai, Bai, 25 eta 11, bai. Ez, 10. 25 eta 11, Hiru gehi zazpi, hori da, bai, hori da. 10. Eta, bueno, Bueno, ba, guztua sensazio honak. Hori da, egia ez? esan, bai. azkeneko uneko despiste txiki honekin, baina egia esan, partidan... Bukaera arte borrokatu deu, defenditu deu, eta ondo inditugu gauzak. Hori da, eta ez dugu amore eman, ez? Hasieran Hori da. gauzak ez zirelako ateratzen nahi genuen bezala, baina Hori da. azkenean iritsi dira entxeguak, iritsi dira puntuak, eta 25 eta 10. 4 puntu gehiago, eta borrokan jarraitzera, unai? Bai. Ederki, ba mi esker, gaurkoan gurekin izateagatik. Urrengora arte eta zuei ere ikusentzuleo mi esker, gaurkoan ere gurekin izateagatik. Eta gogoratu, datorren astean liga ez, baina kopa izango dugula, Senor Independienteren aurka Altamiran, zuzenean ikusal izango duzu Goirretelistan nola ez, eta irabazi ezkero, ba, kopako final erdietan izango garela, beraz, horixe, mila esker, eta igandera arte!